Musika ikasgaiak. Partitura bat nola irakurri? Partitura bat irakurtzeko hainbat elementu ezagutu behar dituzu eta horretarako hizkuntza musikala ikastea ezinbestekoa duzu. Gelako partiturak ondo irakurtzeko jakin behar duzun guztia hemen aurkituko duzu. Hasi gaitezen ba. Pentagrama. Pentagrama musika idazten den tokia da. Bost lerrok eta 4 tartek osotzen dute. Lerroetan eta tarteetan musika idatzi dezakezu. Barruan, zein, kanpoan. Musikako ikur guztiak pentagraman idazten dira. Zelan idazten dira notak pentagraman? Horretarako klabeak erabiltzen dira. Klabeak nota bakoitzak hartzen duen izena eta lekua adierazten duten musika ikurrak dira. Pentagrama hasieran idazten dira beti. Eta 7 klabe desberdin daude. Horrek nahi du esan, nota bakoitzak pentagrama barruan 7 kokaleku desberdin dituela. Gehien erabiltzen direnak sol klabea eta fa klabea dira. Guk sol klabea erabiliko dugu. Eta zer dinozku sol klabeak? Sol nota 2. marran idazten dela. Eta horren arabera kokatu ditzakegula beste nota guztiak. Ikusi dezagun zelan. Esan dugu, sol klabeak dinozkule 2. marran idazten den nota sol dala. Ikusten duzuenez, hemen 2. marran eta sol 2. marran. Horren arabera, guk idatzi ditzakegu beste nota guztiak. Notan ordena ezagutzen dugu da. Do, re, mi, fa, sol, la eta si. Eta gero barrero hasiko gara dotik. Bueno, orduen, sol klabea eta sol nota 2. marran. Notak beti idazten dira. Marra, utzune, marra, utzune, marra, utzune. Hori da jarraitzen duten ordena. Sol bada 2. marrakoa, hurrengoko utzunean, ze nota idatziko dugu? Solen hurrengoa, la. Ikusten duzuenez hemen, solen atzetik, la dator. Lan atzetik, si. Ziren atzetik, barriro izango litzateke do. Bueno, bordakogu, sol, la, marra ganean, si, do barriro, re, mi, fa, pentagrama kanporaz goazia, sol. Orain, berantza. Barriro sol klabea eta sol nota 2. marran. Berantza zein izango da? Hau bada gorantz, honela izango da, berantz. Berantza lehenengoko nota fa da. Utsunean, fa. Marra ganean, mi. Utsunean, re. Eta orain, marra ganean tokaten da, baina ez ditugu marra gehiago. Beraz, guk marratxo bat idazten dugu hor, jakiteko do marra gainean dala.